Bai, duela bi asteko batzordean ja zerbait aurreratu genuen gai honen inguruan eta uste dugu horren ondorioz Borja Rodríguez hirigintza zinegotziak berak pasaden asteko plenoan ere badespada onartu zuen egia zela EH Bildutik salatu duguna, ezta? Alegia. Udal hauteskundeetan EAJak eta PSEek esan zutenaren kontra, ze esan zuten salburuan 960 etxe bizitza egiteko hitzarmena ja itxita zegoela, ba, hori, hitzarmen hori, oraindik ez dagoela sinatuta. Eta esan nuen, iragarri zenuten, galdetu genion Arriola sailburuari, eta erantzun zigun, ezetz, ez egoela sinatuta, eta espero zuela 2023 baino lehen. Hemen politikariek, gobernariek, espero dutenean zerbait egiteaz data bat baino lehen, ba, pizkat batzuk tenblatzen azten gara, dardaraka azten gara. Beraz, bueno, eskatzen dizuegu lan egitea, erdizkako iragarpenak ez egitea, eta lehen bai lehen sinatzea hitzarmen hori, beti ere gazteiztarren interesak defendatuz, klaro. Ze hitzarmen horren inguruan, egon zarete 8 urte, 5 urte, hobeto esan da, 2018-tik 5 urte gutxienez negoziatzen, eztabaidatzen eta abar, hitzarmenaren 11 edo 12 bersio ezagutu ditugu, ja, zifra galdu dugu, eta horrek erakusten du, zuen etxe bizitza politika eredua, ereduak ez duela funtzionatzen. Zuen eredua da beti delegatzea Jaurlaritzarengan. Beti delegatzea Jaurlaritzarengan edozein aurrera pauso emateko eta honetan oso ondo forgatzen da delegazio horrek ez duela funtzionatzen. Gasteiztarrok behar dugu udal gobernu bat, etxebizitza politika propio bat daukana. Eta hiriak dituen gabezia handiei erantzuna emango diona. A pentsatuz bereziki Etxebiden izena eman dauden 9500 eskatzaile horietan, alokairu sozial bate behar dutenak. Nola zuek ez duzuen etxebizitza politiko propio bat egin nahi, zer gertatzen da, Jaurlaritzarengan delegatzen duzuela, eta ondorioz, men egin behar diozuela Jaurlaritzaren eskari guztiei. Eta hori da gertatu dena hitzarmen honekin, 5 urte eztabaidatzen, total, amore emateko eztabaidagai guztietan. Batez ere bi eztabaidagai nagusi egon dira. Batetik izio zerga, eraikuntza obrei eskatzen zaien zerga. Normalean izaten da obra aurrekontuaren 5%. Babes publikoko etxeak direnean eraikitzen direnak jartzen zaie obari bat 32%-arena. Zer eskatzen zuen Jaurlaritzak? Obari hori izatea maksimoa, ez 32%-arena. Zer egin duzu ezuek? 5 urtetan esaten ezetz, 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 eta azkenean baiet. Alegia, ze obari jarriko zaio Jaurlaritzari 185%. Hori gai bat. Eta bigarren eztabaidagai garrantzitsua izan dira eraberritzerako etxe bizitzak. Zuek eskatzen zenuten, hitzarmenean sar zitezela 62 etxe bizitzaren sar berritzea. Besteak beste, bustaldean dauden 42 etxeak, eta gero alde zaharrean batez ere dauden beste 20 etxe bizitza. Eskatzen zenuten titulartasuna ez galtzea. Jaurlaritzak esan du ezetz. Titulartasuna berea izan behar dela, eraberritzeetan inbertsioren bat egiten badu. Eztabaidan egon zarete, eztabaidan, denbora pasa, azkenean, amore eman behar izan duzu baitare horretan. Beraz, eman beharko dizkiozue, etxebizitza horiek Jaurlaritzari. Akaso, ez da izango gauzari garrantzitsuena, ze azkenean inporta dena da alokairu sozialean egotea etxebizitza horiek. Baina gure ustez, epe labur batean, baina epe luze batean, garrantzitsua da baita ere, norena izango den titulartasuna. Eta nola zuen etxebizitza politika den, delegatzea eta Jaurlaritzak egitea etxebizitza politika hori, ba, kasu egin behar diozue, beraien, beren eskakizun guztiei. Azkenean, lakuatik egiten da etxebizitza politika, egin ordez plaza berritik. Lakuak ez duela izi horik ordaindu nahi? Pues, 185%-ko baria.
lakoak ez dituela eraberrituko etxe bizitzak bereak ez badira? Bueno, ba, ematen zaizkio. Emateaz gain, noski, 960 etxe bizitza horiek egiteko lursailak. Zuenak balira bezala. Egia da, Jaurlaritzak inbertsio potente bat egin behar izango duela, etxe bizitza horiek guztiak eraikitzeko eta zaharberritzeko, baina uste dugu, bueno, ez dala ideia ona etxe Gasteizek jarraitzea etxe bizitza parke publiko propiorik gabe, ba, Bilbok daukanaren moduan edo Donostiak daukanaren moduan. Eta esan genuen aurreko batean horrek ez dukentzen gero hitzarmen puntualak egitea Jaurlaritzarekin. Baina uste dugu 100%a delegatzea Jaurlaritzarengan, ba, ez dala etxe bizitza politika egoki bat egiteko modua. Bide batez, jakineko genuke ze baldintzatan zaharberrituko diren 62 etxe bizitza horiek. Noiz egongo dira erabilgarri? Imaginatzen dugu bizigune programaren bidez alokatuko direla. Baina, karo, aurreko batean esaten zeniguten, eta gaur ere esango diguzu erantzunean, sinadura gutxienekoa da hitzarmenarena. Hemen garrantzitsuena dena da adostasun batera iritsi garela. Ja, hitzarmenaren azken berzioa daukagu, eta bertan esaten da, eta jartzen da ja epe bat gutxienez 62 etxe hoien hoietatik 15 etxe bizitzari. Eta esaten da, hitzarmenaren jarraipena kontrolatzeko egingo den batzorde mistoa izendatu eta 6 hilabeteko epera gehienez, egongo dira presia 62 etxe bizitza horietatik 15. Beraz hor, ja, epe bat jartzen da hitzarmen horretan. Arazoa da epe hori noiz hasten den zenbatzen. Ze karo, ez baduzue hitzarmena sinatu, oraindik ez da izendatu logikoki hitzarmen horren gauzatzea kontrolatuko duen batzorde mistoa. Eta ez bada izendatu batzorde misto hori, ez da hasiko zenbatzen 6 hilabeteko epe hori. Horregatik, hitzarmenaren sinadura garrantzitsua da. Esan diguzue, 2023 baino lehen egongo dela. Espero dugu hori egia izatea. Eta berdina gertatzen zaigu 960 etxe bizitza hoiekin, berriak izango direna, direnak, Larreinen eta Arkaiaten egingo direnak. Badakigu batzuk ja eraikuntzan daudela, baina ze datak dauzka udal gobernu honek eskuartean. Ze hoiek okerrez banago ez dira zehazten hitzarmenean, beraz gustatuko litzaiguke gutxienez hirigintza zinegotziaren ahotik esatea ze datak aurre ikusten dituzuen, ba, bueno, ikusteko ea 900.500 eskatzaile hoien zerrenda noiz ikusiko dugun, ba, pixka tapaltzen.